Sanduli manduli kikirriki, eman jatekoak guri. Presaudete gau beltzerako, kuia hau ondo usteko eta egiteko. Nirekin geratu, oso ondo pasatuko duzuelako. Gaiz artistak gau beltza badator, beraz zer egingo dugu, kalabaza bat gustu, kandela bat sartzeko. Horretarako zer beharko dugu? Koiara bat, aizto bat, eta marra jartzeko errotulagailu bat. Beraz, lehenengo pausua eta garrantzitsuena, guk egingo dugun borobila, gero kandela sartzeko zehaztea. Eta hemen pausu garrantzitsu bat, ez egitea goitik bera, baizik eta horrela sartzea. Tarte bat egoteko, bai? Eta poliki-poliki egingo dugu zuloa. Horrela, horrela, eta horrela, ezta? Ikusten? Eta zer ateratzen dira? Haziak! Eta orduan, haziak poliki-poliki joango gara kentzen, ezta? Zerekin? Koiararekin. Bigarren pausua izango da gure kuia, gure kalabaza, ondo ustea. Orain, ze falta zaigu? Ja, ustu dugu gutxi gora bera, ze falta zaigu? Gure aurpegitxoa egitea. Orduan, hau ze pizka bat itxusi dagoenez, agian aprobetxatuko dut egiteko ala zer atzeko partea, bai. Eta hemen, aurpegia jarriko dut. Hori bai, aurpegia jartzeko kontu zibili, topatu alderik handiena. Erdian egingo dut triangelu bat sudurra jartzeko, gero ahoa, eta azkenik begiak. Garrantzitsuena da, horrela diagonalean, gora begira jartzea, eta berriro horrela diagonalean jartzeko. Gogoratu pausu hau, bai, txikitxoek agian ez egitea, agian arriskutsua izan daitekelako, ezta? Beno, hala ere nire aiztoa ez da bat ere arriskutsua, ezta? Ikusten duzuenez ez da oso puntaduna. Eta poliki-poliki litzateke egitea zuloak, ezta? Zelan ikusten duzue? Venga, bat egingo dutzuek ikusteko. Ikusten? Horrela, horrela, ezta? Eta horrela. Aterako da? Begi bat atera da! Orain, beste begi bat, ikusten, saiatzea aiztoa sartzen, horrela, falta den, atala. Ateratzea eta, beste begi bat! Gero, egitea sudurra, ikusten sudurra, eta horrela, aterako da sudurra. Sudurra atera da! Oso ondo! Eta azkenik ahoa. Ahoa, horrela, eta horrela. Begiratu atera da! Eta ja, azkenengo pausu bat litzateke, kentzea, soberan, gelditu diren satitxoak, ezta? Aritxoak. Poliki-poliki kendu. Ustu arte, eta ja, gure gau beltzerako, arimen gauerako, kalabaza, kuia, prest izatea. Zelan ikusten duzu artista, bitu, hau ateratzeko agia, horrela. Gero gainera, lehortuko denez, joango gara kentzen. Eta, hemen, begiratu. Zer dago hemen? Aha, tapa. Eta horrela, sartu halko dugu, kandela. Zelan ikusten duzue? Oh! Artistak, por cierto, ez ahaztu, barrukoari hemen dauden aingeru ileak ondo kentzea. Bestela, ez badago ondo lehor, bestela, ez badago lehor, ustelduko da. Bere tapan ere bai, saiatu ondo kentzea. Eta azkenengo pausua, alkoholarekin eta zapiarekin, beltza, soberan gelditu den beltza, kentzea. Orain, alkoholarekin kenduko dugu hemen gelditzen den errotulagailua politago geratzeko. Animatzen bazarete, begiratu zein ondo geratzen den. Ikusten?
Horrela asko sobeto, ezta? Ondo ezabatzen dugu, eta horrela superpolita ikusiko da. Ikusten zein ondo? Alkoholarekin errotulagailuaren arrastoak kentzen ari gara. Horrela politago geldituko da. Animatzen bazarete ere, hemengoa ondo kendu, horrela begiak, sudurra eta hoa ondo ikusteko. Ikusten duzue? Hau poliki-poliki kentzea, hobeto ikusteko. Ados? Zer moduz? Gustatzen zaizue? Beno, zuei gustatzea espero dut. Beste bat arte.